Hondarribia beti itsasoaren aurrean bizi izan da. Eta gure herritarrak historian zehar itsasertz edo kantalien jaiuak izan dire. Arrantza izan da herriko zutabe edo kolumna bat, ezaugarri. Eta horrela izan da herriko hainbat gizon eta emakume lan hortan aritu direlako. Ikus, entzun eta disfrutatu dezagun, orain gizone eta emakume hauek esan behar digunak, gure herriko memori polifoniko eta kolektiboan baita. Ez da erraxa izan du gizon emakume hauen haurtzaroa edo infantzile. Sasoi hartan behar ondila zegoen herriko etxe gehienetan. Bazter guzitan nahiko lan. Beharra genuen itxien, eh? Beharra genuen eta joate ginen arrantzara behartzeloko arraia jateko. Eta lapa guri goze asko gendu dio. El año del hambre me cago en venta. Ama, venga, hartu pañuelu eta bentaran zuhila. Nire bai, eh? Bai, nire amak, ez dakit, bera, esaten zian amak bera eskoloko gozia pasatu zula. Minio, ama, nire amak txikia zela eskiera joan behar eskotan. Bai, bazarriz, eskiera joan behar janaria bila. Eta ateak, esaten zula, eskola ez galdu, eh? Eta amak minio, ez zigun janarik, joan behar duen bila. Eta... Eta nire gudama biltzen zuen, bizi zenian, pues, biltzen zuen arraia saltzen. Trinkete beho bire joaten zuen arraia saltzen. Beldura egin eta beldura saltu. Eta gura zegoen gure zera, eta behi bat obi bat ginen, eta litros ne bat zuen, pues, ematen ginen hau zora, eta hori zuke biltzia sustenitzeko. Eta zozik etzen zozikan. Eta nire ama, eta Juanita Facundo, faten zin bilen, Lagaruna, Sant Esteban erarrai zantzera. Herrietik engero faten ziren baserriz. Eta zozik etzuten egartzen dira horretzen daiz. Ekartzen zuten, pues, irinia dela, intxarro direla, zaharrakan. Ni joaten nintzen amakin, ama jatzi zentzen portura astuakin, bere esnia, berdura, frutazko izaten genuen, pikuak, zagarrak ere bai. Ba maidu zen ere, atxat ama, ama boz. Amona bizitzuen ama zei. Eta beste ilogo bat itxien hartu zuen ama zazpi. Eta zegoen bi fuente handi, maian, horko maia handi bat. Eta ni beti, behi ebotzen egin, kutsari handi jeneri. Eta boz partera gartuak, nixe eta horretako zeba horru baita, patatik isatuak. Patatik isatu, prejibizka botik gaitik eta. Ne britzen, zein zun gehena. Bosta jango bakarriken. Bosta jango bakarriken. Ama esaten, Manuel, iku eze urto da fan. Zete bi pateatzeka ikan, guantiko zire eta. Oidu, gastu gehiago duke. E urto da fan mendira. Bueno, espatzen, dendan, apuntatu.
Zer, atxek esan dit, zer, atunezko ikusitura, eta patu izula, horren batean. Kartikiko, ya sabes, kartikiko, eta euneron negarrez, zer remedio, otzatu iken, otzatu iken. Urrela fatin inen, zer libretekin. Libretekin, ez? Bai, bai. Libete xar, xar, inen, ez ez hor. Jore, jaurini bakar bakar zantzatzen zantzatzen zantzatzen. Mine zilirekin zantzatzen. Gurama pleurekin hori. Toan berri nahi ez. Toan nahi ez. Zin gauza, jamon de pata negro da jamon eta batxilin bai. Dena desatu gara noiz tortzen San Pedro bezpera, nola kofreilek eta orduan ematzen pastel batzuk eta bat, guetz genura el manjar de lo más de lo más. Gero etorrita, egun okorrokoia jaten. Oan nire korrokoia eta hainezka, atxona Mauricio horbizitzen. Urago ziak, atxek eman abara, apatzeko. Ai, jangoiko matxe, ezkerrik asko, ezkerrik asko, garkuz badu biharreztak. Ondarribi, itxazerri, lamiaren ametskabi. Marinelen bizitoki maitietan maitagarri. Gainera, txikitatik ezagutu behar izan zuten zertzen gerra eta nolakoa zen miseri ondi hartan bizitzia eta ondoren hori rematia. Bigarren mundu gerrak utzitako zakuelak. Zertiko zo, gazten itzela amaidu urtekin, gerra zelata joan ginen Frantzira. Eta urruti zaudenean, beti askoz gehiago noitzen zera, bertan zaudenean ez duzu baloratzen, baina urrutetik, nik beti ondar bilata. Goguen nuen, gure jostaketak, gure bizimodua, gure mengoikurak, beti ondar bilekin pentsatzen da. Bosturtetik zeitera, Frantzien egon urgen bizitza, gerra demora. Irurtean itiken amak, dira hori gaini jantzei, eta bat elartutan da dara. Denak amizitzen papa hori hartan lota. Que la casa de mi madre, que iban todos de aquí de Fuenterrabía a cambiar las pesetas por francos, porque tenían que comprar pan, iban a comprar un montón de cosas. Frantzien, Frantzien, que le beti ugenitxe, da? Ugenitxe, da? Todos venían aquí, y mi madre me decía siempre, vete a la carnicería y trae un cacho de paté. Yo misma decía, qué raro, llevaba. Y claro, en la sala no entraban todos en las sillas porque no había patate. Todos los que iban se sentaban allí y yo le decía, mamá, ¿qué hacen? Les voy a dar bocadillo. Le digo, si no te pueden pagar. Y me dice, no importa, la Virgen de Guadalupe ya me ayudará. Tenía ahí, oye, guilla, y eso es verdad, te lo digo. Y un carabinero, eta gu batelekin faki atxerin batera, eta ni ordu mutikoz korra, sortzi urtero, zelatxe hola, eta benirraki, benirraki, eta hona ara eta biztiek. Abant, abant, gure zigarrotak, abant, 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 ez kasipit, abant, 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 rei. Arruja, bua, egia, niri, bota minu lehenik ez antxiteken, Zer, braka zartzeko, braka muturrien nahan, egoteko hor ordeni. Eta, pelikuletan bezala. Bala, hola, ni hola bat, eta bala, fiuf! Hande hori zartu, eta beste ikapora. Zeram, elduzila, raketek elduzila, eta denak eskapo, eta joan entzen, gura beso marritzen, eta joan entzen, bi arraun, eta batela, hartu nuen batela, eta inali eskatu, eta bota, eta kainura fan, eta txeko denak hartu, zean, eta panginen indadera. Eta endaden eman zioten eskola hundi bat, eta eskola hartan bizi ginen jende asko. Eta ni, bakizu, gazteiz txoru eta zei nuen. Batien lartu, beste bat egin. Eta bilek itxera torri, urrengo unien, eta urrengo unien zartu ziren, reketek irun dena zutan. Itxera joan, hartu nire koltsoda, main dire bat egin jarri, gaztia, nahi, lotu, nela bakarri nintzen. Jarri bildutan, nol bakarri nuen, balkoetik bera bota. Endadera, hartu koltsoda eta eman ituen eskola hartara. Eta ama, endaigo zide bilaka, falta zula zen. Kastilleruz gendatxe, no? Kalleruz olen. Gure batela nien jo.
Gure Balbinatxo. Gure Balbinatxo izen eman bat eilak hartzela eman dena, gure. Euskaraz jartzio jartu, ni holoko. Eta gero, kanbiatu entzutuko, Nuestra Balbina. Nuestra Balbina. Ondo Juan Tonde Torre, tenia el nombre de las parejas. Sí. Y un gero, etorre ziren beste odenak, hartu zuten horiek. Eta, si pusieron a los barcos, ketar, izen ura, eta, jabrizioten, Ondo Juan, ondo torre kendu, falange irriketez. Eta Frantziko eskola. Eta handik dure nien, frantzesa bakarra jakinta. Ez euskera, ez erderaz. Oa berez ez euskera jakinaz, ez erderaz, ez frantzesez. Ni nakinomen, San Juan de Luz, eh? San Juan de Luz, familia infan arfan. Eta espainola naizelago amatu horiek itxen txetekin bazerreien gorde, eh? Niri. Zer etortzen ziren nire, zer alemantzak hil dut, eh? Tortzen ziren nire, itele eta zer da dut horren gorde itxen txekoen amaketa. Beste alemana gine alemanen nire hori. Irautzen nahi nire, txiputik ere amabin txotikoen nire. Andik ez irautzen dira, emeldetik, pradetik irau, irau nahi, irau nahi, zufenta zire zuen, eta korrentik kontra, mekabela, ozta. Atetzen txiu lau, hai, zer non gau, dide, ez falta du, bale, hau, bez! Alemane du alak, zuzik. El dutu lau soldado. Erre, Izan hau zen da, zer ikon da, zer hori. Aztur, batela da launek, denon plada, zer hori hozko, zer hori. Aneu batela ainien lau launak zeho. Da, arantzari gantania, botia, apastan baita, panela, gulungu jarretak, eartik konta. Zuma, zuma, txup, txup. Da, suman zutania goia, kasagata, bondegua, baizte, ala malagata, zer hori. Zeraka ura jarri. Uste, zemaiten, txuk, baldaro, zera bete, akontean egua, hau defentzea erretik. Puente nuari zen edo zera hor, masinoetan, endaleko zubiloretan, eta gut, frantzeko lekur omen egoten gure zari egin, eta omen ziren senegalesta, frantzesa gero bai, prisionero, baina hau zuertua, alamanak, eta handikan, itzuritzen, eta zubitiken, seko. Urru honi omen, arranpalan, bat, bi, egun unuro, hilak. Hilak edeko korrientik gara hilak. Omen, eta horko arranpal horretan da. Gizahugan. Ebino Franco, a endalak ea, eso, a estarko, Hitler. Famoso Hitler. Eta gu bailean, en la Plaza San Juan, y vienen los alemanes. Ha, si, fine, y tocando la música, cansadas unos hombres grandes, me cago, y no se parecía a unos soldados que estaban en Fuerte Guadalupe, en soldados, sí. Y bailando con aquellos. Andereño, andereño, zatoz beraz barnera. Ume horiek lanien eta esfortzuen ezagutu zuten zertzen bizitzia dudigabe. Eskolora faten ziren batzuek zintzo eta beste batzuek bultzatuak. Gutxi ondu ziren ez? Bigandetan ikastera firma botatzen. Joaten itzen ni, doña Teodorona. Ara, biterira. Biterira. Igarretan. Artzutik eskolara ordu beteko bidea zuen. Eta etortzen ginen oinez, eta orduan gehienean etortzen ginen etxeko edo auzoko astoak egin eta zatozen emakumeekin batean. Lauti lau espazen, lauti girutan, beti atxadi juntuak gaur zindu joan. Bellan aurrian, haziendak, haizo? Haziendan aurrin ibilu, lurreri buelta eman, eta zer dena, eta hola. Eta amaika urte bine lehenu galditxu nintzen eskolatik. Oze, era eskola, guk eskolik ez. Ezan, zo? Ba, ari nio zer. Biali bai egin eskolera eta
zelatik hasi behin, aurre kontintzen dara, eta izan dara, utzitzen ez, amizta aurrekin, nolatik kontintzen. Tarteka maizuak era otzien lista, eta olgu falta, olgu falta, olgu falta. Berreketa mar launtikan, pues, hoei, hoi, toz falta. Eta nondi ekipu hau, pues, zahari guazta fana, normal. Deon baietan, ez arrozelik, ez lehatzik, ez deuz ere, zagon bizeilekin, pues, zaharrak, gaino ondarbiko zaharra dien goxuekin, pues, adi jatera. Da biziko Salaberdi baserrian, ora, baimenik egeko eskola batzuken, eskola hartan hitz egin juken bi urtekoak eta mabikoak, neska eta motilak deran hasien, eta maestra batekin. Orbon denak zitzen zituken mutikutikiak, hasi zituken Porto Eskolan, Baradero den aurroko aldian, hortzuken eskola publikoa. Eskola joaten gainez nuite juliena eta itzuritzen zigun. Hasi nake Portuko Eskolan, senyorita juliekin. Mar duenak elambre. Lista, Lista. Eskorra izan. Ondarriko, emengo Portuko jende guk gehiena, denak hor. Senyorita Isabel eta senyorita Ramona eta nizte izan zin gildi gara. Jose Ferba izan. Eskola, bai, Portuko Eskola. Eta Julia. Eta Ramona ki? Ramona. Eta matematikan, zoera, sobresaliente, kartile bat pe premia martes eta ki. Amutu eskola, han, eskatz, ongeixo ikasten zudura eta tranbian, letxe horro mantzu, amutuko etik egin direto, mendeloko buelta arte, dienek irekila. Dene buru itxek eta nina saltatzen nartzaka. Saltatu baita hogei metro egon, eta tatatak hankakin. Señorita Juli gartzen ziren gaztiak ere. Eta gero ja pasatzen zigunen ja bost o sei urte, pues claro, orduan biterira. Tegeba pantekan biterira. Don Jesús, zile baizukin, Mallorcakoa, maizukin, Don Jesús de Aluques. Paizo, oa, paizo, maizo, una zenuen. Zuna kompratietu ben. Andresen. A ver, dos. Ginazi egiten, uno, dos, uno. Ginazi noritzen, diketxo eta horreta. Zendik zikar, ginazi egin dugu izten. Ai, maizo aragore, txolo aragore, eskola bete ginazi egin. Aragitzen egin guk, eta kartu egin dira ginazi izkatzen. Gure eskola zuen hor, Kaisan onduan, orientazio maritima izan zuena. Eta gure maizu zuen Don Antonio. Goikua zea Don Jose Vila, alias Ipo, eta guria zea, goxe horxe. Bueno, izakua, pazientzia hartzen eguekin. Ipo goian eta bian Don Antonio, Errenteiko bat, orso maizuna, guare. Goxe horxe gara, gutxune zaunikunan irubei balaur, barren hartan, zazpi urtetikan. Amala urte arte, jaso, zazpi urte txuk, eta dena, denak behar, pasak behar izaiten zuen, hartzen zeken, haundi jena, zentzen zaharrana, areri, eta hartzen zeken grupa txiki bat, igual, zazpi, sortzi urteko, eta gara dikiri, bebe, eta... Ekreuen, bai, zertzioz, apatzeko bidez. Bukatzen zari klasi erratzaldien denak zerkara oso. Horti joan gaituken hermanotera. Jo, edadi hortzeko, amala urtetuko ja inorrek ezagutzen ez zuen, zera algebra eta maltzuken, trigonometria eta oso aurreatu, beste eskolegen aldian, oso aurreatu. Eta tabla nire posibilitzen zuen, usain ez da, jo, tabla erakusten zuten, bueno. Frantzera eta euskera ere bai, hermano justok. Eta gero hermano Luis. Eta nu izatea, amala urte arte. Oi, universitari guan arte. Eta gero gustatzen dagoen, hori bai, fijatu nahiz beti asko gola. Zeintziren jolazten zutenak kinaka eta kartak eta seinek arraia saltzen zuen, eta oso oroitzapen goxuetut, eta badakizu zer gertatzen den. Ez dira, behin ere astutzen umetako gauzak. Kaisarre bat eginen, pues, zer, pokotzen dugu, zentzeko itzaundi bat zuek, eta montoi egin eta egin postatzen, zer egin postatzen egin. Eta ez dira eman itxurrak egin. Hemen txiberten, hemen itzine. Gostatzen egizik ginen, nola beti arrantzalin, harrileak ezatzen zuen, harrileak, barko txuruko harrileak, hartu harrileak eta nikoloko barkoa
Digo, luego algo te va a ver, digo, larga, mira, fuerte, que te quiera, a puerto, algo así. Huela, barco, hilo de barco. Chimitica, que se usa dena, que se usa yo, chimitica. Traigo tarrax, una teta, tucutucu, pilla, parera, ori, domingo, morro, dena, se usa sin barco, tal, luego, dale. Dena, mi otro, hombre, arrillegin, mi me, mi chimini, mi chimini, arrillegin. Eta ibili harria, barko tipuko, harria barko tipukoa, ni gola barkoa. Horru kotxe gutxi bizitzen, bi tepe jarri eta hor nibitzen ginen. Artu, belar buska bat, tepe bat, atak, eta hankakin jarri, hankakin iztutu, eta geho, pasatzen bazen kotxe bat okamen bat, pasatzen zuken, eta beti, harria zintzuken jarri, harria gantzen bat mazuken, peligro bat zuken. Zertik gure hortzaruan asko kantatzen zen. Bai eskolan, bai etxetan, bai elizan, eusten dugula gure kantasarrak, gure euskera eskalaproia hau, bino guria da. Gero minatzen, ja parrokian tiple kantatzen nuen, zazpiurtekin. Don Luis Ufidik, gau behaz Don Pedro Puxarra, hagin ikasen zuen kantazko, Eliseo kantetik aparte. Zabe regina, mater misericordia. Bezke, eto Joakin entorretzuken eskolara behin, eta intzuken zera, denegi probatu. Hartu ziren, zena, ama, osto, tipli bezala. Dugu jatzen gero, gu rekreu dena jolaztea eta gu ensaiora. Zati eta gero, bom, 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 borom, borom, bom, borom, borom, bom, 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 ondo, ondo, ondo bitzen nigu egin. Irua nabalakak eskondu berri, eta zeme txiki ba, bere bizarraki, konejo du iduri, bere bigotiaki, Eta, zen ustake beti, osabar, beti aritzen txeneak, zer kanta, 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 Etzen Karizpe era para los jóvenes, kulturalmente, neguan meti teatro esanen. Hor nun dago Bartolo, gauta egun betilo, egon bai, tagulan, tagu jan, tagu abelat, tarantatun, tago piano. Minon amala urte egiten zituztenean, eskola utzi eta lanin hasi behar zuten, nork bere itxeko martxa aurra ikusita. Ni hor komuni joiten, komuni join, eta atxase, eskolan zuetik gero lanerata, ni lanerata. Lantzali gero, komuni joita gehiena urru nien txasota gero gaten ziren. Amala urte egin joan egin, maizu nafan, gar kuplitu amala urte eta zanetzala gero fango. Tamar hosti ez arraula tera eta txonan egin txasora. Amala urte egin arraula, orduan txasora. Dariko jenik gubuzala, Este puerto que va a tener camarada usted todo está gente guargillo que va a arrancar las colistuas y luna vicina está escuela de maíz que todo este este chico cómo lleva a la mar ese tiene no de guay está ahí está que está mal y chima chasua está le orden esa mujer que se va a arroz tal vez y sea tiene que volar guerra tiene torre eta maidurtekin asinitzen repartidora telefonoan, eta bizkarzerekin eta kofradien asinitzen. Aquellos tiempos estábamos todos oídos, todos. Porque ni gero asinitzen ni arraizaltzen amakin. Eta arraizaltzen nuen, ni faten izen nuen, ni kekartzen nuen, ni saltzen nuen. Atxa deitzen ziren, kafez nire listatua. Atxa deitu, altxak, kafez nirean, hartu bizikleta eta lagunak entzietara. Eta ama beti erdi egin eta deitxeko du, deitxeko du, deitxeko du, deitxeko du, eta gara, abesti izan faten zutuken. Joaki, Jose, Felipe, abesti izan faten, Luis, eta egoitekan, bai, esan bartzuken. Baina, faki zutuken, Jose, bai, bai, eta boi, neri esan du, neri esan du, keskori, neri esan du. Ernai, ernai, gaztetxo, argitu hitzak begiak, urrunean bai aldiran, multxoan egaztiak, zantzu hori aski dugu, han izango harraiak. Barku, zelatzen, gaztoia, gaztasko, arropa gere, azte guztien arropa berekin, jo zide gere, zera, orduan, zera zizien, plastizko horilloa, ezea. Karpantan lepu bezala hola, gor, gor, hau dena, larru, larru ino. Ostia, zirik horillo maten eta, buh,
Eskerra gero frantzesak azizile, botadek eta bota plastikozko eta plastikozko zirak eta gauzak eta handik gartzen intuken denak. Eskerra, frantzesak ere bestela, gotengo denak pulmonio eta hartu til biharri intuken denak zirak puntadek. Gozadano, gozano, gambarano, nomatez, makil bat zartu, txaketari eta galtzak ere bai, bi partiketari zartu, bi makil eta zitzili lagatak ketoan. Bombatxo eta blusura, beti ura jantzi behar, ura gabe zin txetik atera. Eta kapelua, hori beti obliatua. Ez que la proia, txonkura, egere, nun baitik egin urare, konsegitun bertzuken, talarren batek egin, eta ura tatxuereke, bueltan, ez que la proia josi, eta omen dira, deni obligatu. Ez que la proia egin zolan goma josi. Soño bizein dugu txartinet segitun, bai. Eta goma derri hor, zari botan dut duan, goma ibi bertzuken. Txistugin, bizira jantzileak, bizira jantzileak, afontxo, zapande, ura guata, ura, lehorun digan, botzeko, ura, guata, ura, eta guata, nien bian, ala, ostia, da, txistugin, da, eta dena petatxo, Donostiko emakume bat, ana radio erostutzen arazaren betziken, aurten ondar bilan, anuntzi joazko. Anuntzi joazko. Anuntzi joak. Santa Clarako fontxinoke. Patrullar. Justino, torna nada. Va a fotografía de semana medic y se me petacho tu quien. A mes de dir más de chingos que salud. A uno grande hija de su potacho que llega. Ale que pasará tu Josi. Beti Josi, pa puska que me, puska que me. O año está ahí no respeta. O año o chigue os en chiste. Calcio. Yo no chate mi ni cuchillo ni ti va au de no chigue. A mi o chigue. Sí, sí. Horrela saltzen gizet. Oh, gai ba. Ki barbaridad. Guri gizone gazaten. Izazo horre mi arropa txarru bati. Baina horrela bati. Arin, arin, oldar biziz, gure indar estrenera. Eskifaia eta ontzia, alkarrongi biltzen gera. Jauna lagun arrantzakin, bihurtuko kaiera. Traineruak beuden arraun eta belakin alden modura itsasoekin beti kataskan. Besterik etzen. Arraune nahiko bildinene, trinera. Posti horren dineko arraune nitzuken txipioite batuko pinu ondi, zakil loloko, zabakotuko ondi loloko, uno dozta, uno dozta, uno dozta. Beti behira eta otarre gainean, zahar bat, tura bi otortuan kambiarra. Atak. Agarra de jakantza. San Juan de Luz aliatuta gero. Omen di San Juan de Luz eri abantien, Zabako garraun hori. Atxak ez dut zigen, zahar erdila, neurri. Atxak izago berak etxekin jaten guri matete. Beleguak, jode, belegin, jode. Amalaula unu zenera egin. Amalaula unu zenera egin. Amalaula unu zekatzeken txarriña. Zaraunak laminatu gintzen gero. Zeti, osuit emozu, beheta segun hori duen, puzke bera, krak, eta laminatua, bat izango bete hola, mi beste hola, eta kruzaturrek iten dio txeke, kolatu. Hola, txeke ditzen da hola, eta klar, da gaio. Traje butikozko horreta, Miramartik atetzen gaitu gen. Trenera probetan da zera, eta deseatu, ateri hori dugu zera, eskoleta, hartu arrauna bizkarrien bakarra, eta batik nahiko lamari gen. Ezin nuen. Hemeretzigarren mendea bukatzen eta hasi ziren Mexiko arrantzako baforiak. Aldaketa izugarria izan zen. Sasoi hartan baforia zen agintari. Itsaso eremo gehiago buskan ibiltzeko eta aukera gehiago arrantzatzeko ere bai. Hau da baforen garaitik gelditzen den azken erraztua. Ura hartzeko toma, kai zarrian. Horiak, bajoa epatu zenean. San Pedro Esperan, sartzen ziren itzartik, duzitzen dira tutu joz sartzen ziren denak. San Pedro Esperan,
Bieletan, zera, bierreminta, aholik abia ditzen zuten. Eta sardian godan zienak, sardian. Kamu galditika? Ba, imantzen zuten bia hondi. Eta mengua tikilerek bat zuten, maker tikila. Maker tikila, ditzen zuten. Eta erdikoa makerra hondila. Makerra hondila. Eta muturra uspala. Andi, tu beti gezu, ara abandoni de una. Ara, hau txurruk abe txurruk tikila. Hori, hoizen periko nabaron, bajorie. Periko hondik izan, no? Eta besti zen, Santa Cruz, bajorie. Bajorian, amago dupua. Gero atekin joaten zen barkora, tubu lertzen ziren tubuak, eta zuten ikatzo botatzeko eta olako zera, ate bat, atia. Kulean, torri, etorri, sartu behu zerien labien. Sartu behu labien. Zuten barkuan, barkua zera, kaldera. Bai, bai, bai. Ta haren barrenen niri behaltzen ziren. Berak nola, tekizan marra zuten sartzeko, Eta ni zartzen nintzen, hor amaika nabi urtetan. Eta kendunik, eskuekin, eta maten nion behar egudekin. Eta egudekin matzen nintzen beste tubua, eta tubuak egotzen ziren nola, alde bat inda bizten. Tubo presilloko? Presilloko, urako, ura ibiltzen zuten, ura dikatza. Eta atek matzen ziren masa, egudekin itzen zuten masa. Orlana, eta jartzen nion, azpilan, eman, kuelta guzilean. Eta jartzen nion, tubuekin, bai gutxinean iruro labaldi, zartu nintzen abarrenean. Loretia, bajora asko bezina, San Francisco eta azieta. Intzuten, gara demoran, bajoinak eta jarri zuten gero motorak. Baforitik diesel motorrako aldaketa hori baita ere izan duzen salto desentia arrantza munduan. Marinelak, belarriak nahiko daldarka motor soinuarekin tuku tuku, hain ezaguna gaur oraindik gure artean. Gualde txarra zen edinta, joate ginen, guain arekuertu den topiak lehen zuken eskabitxei bat. Atzentziteken iskira, arantzalia arantzako, iskira atzentziteken, hor putzo batzu bat zentzuken, eta iskira asko gainera. Eta hankakin jo, eta bazaren egin, baizena ez almeja. Lurri bili gabio, ez. Gero lerro gertu, eta lerro gertzen zinen. Olillo piskatekin, pabera da, bota olillo piskat. Arroz. Prr, bata, tira, venga, jakoa. Abai txile beri prekitu. Ba, ba. Oso, oso. Eren ibili, bire ketxo. Piskatu, ibili, eta. Olillo pikima, bota. Da, segitu hain. Kangonik, ba, kangonik. Jo, zeinek oain jango ez, zeinek. Mikasuen, ona zenek. Aspaldian xarde edo espal arrantza denboran aipatutako hitzak, txurikina, malotia, brina, alambria, koloriak. Egin guztien gratiak izakua zerenekin beti ermentitzen ziren, gorropilukin. Rara, aztun bustanak, iliekin. Egun hori, zean, txurikina, txurikina bilatu, mazarrira patentzen gizon bala jatzen zuten, txurikina biltzen zuten, eta gero Andriak lehetan eta jartzen zuten txurikina bera. Horro, bazuten barko gotxak neska gazte bat. Abaile, eh? Txurikina txeketiko, zakabatzekin, txurikina txeketiko. Zete, bozkan, egote batzen gehiago itzen erre, neska bazakite, titzuzten, iruke zakabatzen txuritzeko, eta gero aregin irago, eta xakatu, eta neska bat zaten, bazaten bat zuten. Horpa mandio zen horre, zera San Francisco. Abai. Horrekin entzien koloatek da, koloatek. Aparego eta alambria. Eta aparego norbeak entzien. Uturra jota. Brinekin. Brine eta alambria. Tres y medio alambria. Atun ondi entzien zeiko alambria. Zer egitzen. Uztaki pompoz difuntu egitzen alambria dek. Ja, haitzen du. Elementu, jode, gizon ura, gizon argi izango zuen. Esku, zidan, odoltan demen. Politzia garrantik eskugitzeke, joder. Eskut, eskisto bat zuen. Artu, olo, biak abita atzen jasen jatu nondile. Rau, sarpara botzera. Beldurri nahi ezti atzien. Amezte, moloton dira zuen. Zenbaita sarpara bota egiten. Ruf, zehutzen mila, bez, dira txurikin egin. Aurre joan, eta aurre got, tornilletik elu jarri jarri rodillo bat, handi pasalambria, Ten, atzen amorre materik, amorre materik maizizun. Guatiak, ez dixeta, letxe itiatzen, arraieri. Latze, apagatu gantzen du baita, sakatzu zozu bat egin atuneri. Egun gilu bat unari, sakatzen oso zua. Iruneko palmerako izona,
bueno, se dutuko xepa, farra, Juan Bolmer, bai. Torrek, alemanitik, ja, ekartzen kontraandu mesala, zurdak, zurdak. Jo, zurdu guxen guten, harritua, harritua. Eustaki Pompoliauk ekarri ziken, kontrabandu ekartzen ziken, gordi mesala. Biberua kubierta pila eta sartzen ari ginen, eta gero barko ondillo, eta joa, herri ere mantzuken, zera bat, porque le, ordu pentsasok, ordu arte dena malotikin, albozuta malotikin, ez dut, ja malotikin ze arrantzak egiten ziren. Orain berriz, Biberuekin, Betia, Esatak, Bertola, Etxara, Zalabardua, Txafarra, Polia, Tank! Bilalta, Tibinina, Perpetu, te zaten zen gure amak. Egin zia maia alden modula. Bai, eh? Zertek azilea dizia, eta ez dakizien hori egiten den. Ikatzu. Negu emberize, hau gendu da, desarmatu inbar dela, konpontu inbar dela, udako inbar dela, eta ardor. Egu izari gitzen. Bro, taka, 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 lurri nixerina, zari ojo zitzen. Horrela asko, guzti-guzti inartet, gero itxe ez orde zera, beste arropa jantzitzen, oh, zua pizkan jarri eta. Radioteka, Madalena, ez to, zariot zineginen edukera eta listatu buska zera. Eta gero Madalena berek egin, gudenek egin, raderak egin. Dozen radio eta txar egibazuken horret horreta tanatzen zaria. Eta karruen eta lanbat egin eta zabaldu eta eudilar, gainera bi laun guardia zaria zabaldu eta. Guardia ze txekitegoa, bermudu egate bat zari goin zabaldu eta goizien tanatu. Zabaldu, korrika, eudilatu behin dela korre handa, jo, zari errekuetzen. Denak, taberra maiz egitzen bada, zari esartzera. Bezala ikintuko tanan zer lana guzik alferre zituken. Eta horre itzazotek eta zaria tintatzera. Zaria tintatu, lehortu, lombatin tintatzen mazuken, igandi lehortu. Mexikano bezala, paeta kontradixeita denak edo lortu, txandat horri arte. Kantina ondio, bueno, masin ondio bat. Masinazkoa, kobrazko, metalazkoa, urai bat zuzeko gure irekin. Gero botzuken koloria, horreko kaja bat entortzuen gogorra, hautzi eta haro tintia. Eta gero botzuken haren onduan horreko zolo ondioat, eta zari haron bota eta tinta haron bota. Eta gero botzuken, masin bezala, oi ba bezala, bino, jode, handik atetutzuken harontz. Eta handik zeken zolo bat, eta handik gero hortzen zen berriz zolo urretera. Eta ustutzen zen hartu kantina eta bero horra bota, berotzera. Osa fontxun nimen funero. Gure jangoiko jauna amorio zua beden kasazo arren berri zitzazua. Mendik pinua degen pare ez hortik iratzen zenien barkua eta etortzen zenien Guadalupe duzten du. Kapen luken do eta errezua. Eta onontzin ebai. Martxe batin itzazora, biziko hauza, kapelu gendu, patroa gaitu guria eta denak, denak kontesta denak. Putzo bat duzu zabak, oatak, denak, anetzen, niko emadre denak kapelu gendu, denak, salbia, errespetua. Salbi, kanpo handen, betiro, eguneroa, gaberdi bat zen ere salbia.
Barren askoen batzutan bai, binon beti zerbait gehiago itxiko zei izan zen, da asko ez azture bai, binon kanpo handan, dene, dene. Horrezar, osuru, zer, letan nieta den, zer? Ba, irua urmare eta aite gure eta zala, amerkin ere. Itzazua, hain bertan, hain ez ezaguna, aberatza eta ereberian arriskutsua ere bai. Non bale, legatz, txardin, antxo, egalmotz, egaluxe, arrozel eta bar, izan dire gure herriko hiztegiaren aipatutako hitz importantiak. Arrozel. Orduan, sortzi hau ibiltzen ditu, sortzi amo, amar amo, sortzi amo, eta bota. Eta arrozela nola zazatzen zuen, eta legatzak ere bai nola zazatzen zuen eskuak. Gu ibilik entutu, arrozela kakatzen ean, arrozela jane dira, txitsarruna dago, han, gero, itxeskuen jatzen zuen, txitsarruna. Ino argaz txikin estimatzen arrozela. Itxeko bat dugu gara txikin janei. Bahan jangusik dugu, eta araiek eta gu gara. Leku askotera joaten ginen, belartera, tekartzen genuen barku betia. Gero jendia animatu zen, herritarrak, eta nola zen besterik, pues jendia belartera. Berriz, amergen egarte, guztu-guztu enta kakao, fin. No, negozia kakao, txipoite bat emazien, eta arroketan o kaibere kamiño kanela gineo. Tori, aligita lehaztan hasi arte, hor nuen lehatze zen hasi, lehaztara joaten ziren, doxer dia bar korola, eta mazke lehatza arroxelero... Lego zarra basute meritua. Orduan, erloju zukean zera, rumbo eta erlojua, ez baizen zondi, GPS-ek deuzare. Txol importantien etxat zanduduk ikastia non barne biltzen ginen. Txol importantia, porque errementa bota hemen, o ardu goria bota, ez ugen igualatzen batean. Asma zuten tresna ederrik, atzemateko legatza, isurrezko amulatza, lokarria beratza. Bere xizaldi satza, naiz baden orain noberi. Gu, azizatzen zera, lehatzat ematen, arrozel tartian, bai. Fondeatua. Bueno, lehatz ezan zu minuetz, on mengo jeindia zuken joten lehatz. Oandik zuken jeindia jartua hortara, ofizio hortara. Lehatza du, lehatz ondarbilen esan duduk, iruarren kostera. Mio kostero ona, eh? Denak eta horxe bermiutarek, denak. Oitzen ez denak, antiojo beltzak antzilek, denak gomen amarrilek. Gu denak burrak, antiojo beltzak eta ba, sakil horiek eta autoritura eta... Guan gedenak antiojo antzilek menen ere, antiojo beltzak. Gu mila lantatu ziren, mila hartzaliak, kaskarruak. Hora, gartu bere barandilean horrela behar emetik, nire dira, lotan ezan horrela izahuak. Tomen, horrezo, montar biharra amarrantzan, abila zen duda. Kampo handan, tximena kontra jarri bizkarra eta bizkarra erretzen. Eta neguak, horra horren, negu gainek horro zituken. Kafi ematen duken, zera botila batean. Kafi ezen baitan, jarra botijure urare zera kogelatua. Txikotekin arremakatzen zuen motorra. Txikote bat, zeleme, volantieri buelten man, eta gatireka bi launen arte. Zuniu atetzen maizuen. Ditzen zuken, parte bat iroazi txekotz, eta egun unora fari itxera. Peskail bat, ero prisarrak eta arrozelda, ero orduan arrozela. Pelagikoak han jodido el manantial de la merruza, han jodido el manantial. Han matau cuando viene a desobar al cantil. Y claro, matas antes que desprender la hueva, él mató la emakuntziari bela, orai hemen atxeman dut, desiratzen duena. Orai hemen atxeman dut, desiratzen duena. Bargo heldu zienean, jaetoko. Hortikan, abisatetik gana, bargo dugu, dorun jendia, portuar dena, Maria Bime lima zen, jesitzituken zelera. Guan kai berria den horrara, toritzuken leheno izan duguna, txikoti bote idorrera eta erremolkin ekarri. Jendik idortikan, makumik eta umik eta kapazien guztiak, zokorgo punta. Zokorgo punta. Eskalian horretia. Bai. Baitare, karretu nahi baitare.
Artu handik hartuta gure. Antxuz etortzen zirenean dominukuin. Dominukuin. Joaten ginen. Txistua, la formakoa, biki darekin. Baldekin beterioen, antoparak, eta eo txistu horiekin. Txistu horiekin. Eskurzen. Karritua, neunik ginen zol asko. Binaka, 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 denaka, lau bostan, sortzi andreuan, deno bat inventara. Punta batetik anazita, dena, bentaino go. Xistuak, ez? Xistuak, xistuak. Xistuarekin ifaten izen ikatze bila. Ia gordatzen apenta zarrian, ea almotza hundila, oan portu geliza entrada, dena zer hori, zer hori, entrada nio, horre almotza hundila. Penta barren abetia eta dena zarreren entrada. Eta berdean leginta hori gine, bai. Egoten zuen, Porto Eliza tali arte, lantzoiak. Lantzoiak da zoien. Berdelak eta usaindua ja Porto Eliza, zetik edatuna ere, bai, minio berdelak, berdelak karrotan, karrotan, karrotan. Eta gero eguzkia jotzen zuen hor. Aturi zugarria, zemakiloko marieta inuak, arpoia zartu, tiruaken arte Eliza taletik, Eliza nioen atunak. Artu arpoia zartu, Maria tiru gabe tesa kordatze. Ra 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 ventara. Bueno, kanpo du nion zure hartu euskia galgalien. Kabitzen, ez? Kabitzen. Euskia galgalien atu nondi jaso. Atu nondi ti. Tondo jaga. Ero ebaldi gatez dute jamanat krisi tiko. Euskitan ta enga bizi bizi ta handiko nanaina atuna. Bizi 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 ta. Euske kondatu ardulata. Zate. Bat heldu dugu eta kaxot hortzuken kabineokuna. Handikan kap hartu, datu unita batzen. Okera, atxo eta atxe, azpeko aturna guzteldua, ondatua, eta zelaira, zelaikoz, aturna. Ordu nazi zen txipiroia. Gure haman itxetik enokusten zen, gelasi, kola bat txipiroiak, una kola jendia. Zagatza gure gotza, febrero zozozua hor bake, hor bake. Eta txipiroiak antxeaian, kaldea hundiak, norzen zen, lagadero kaldera, aherko betiak da. Horre bitzak ginen, beti guazitzen ginen txartzen dintuko den buen. Txarrok eta nazi ditortzen zen, eta hor duen, klaro. Orduko demu zien, pues, kontxetik joalitxek egin bi viaje, iru, bale mazien, por ejemplo, no zango da, oita marra, oi arrua, ama osta arrua, etortze ginen, nola freskuko saltzen zen Andrieki, pues, etortze ginen, eta joal jotze genuen barkua egitxek genuen, arrimatu playan, arantxatu, hor, xabatu, plaza toros, jarri playan, bankilua, potua, arrugo potua deitzen zena, han beti nioten zen potuen, eta hola, hola zeiten dut. Gero, alusetan ziginen nien, hola zintzuna basturik emanta etzen zerikan, fatetuken zugaztira. Gu beuda kamionekin, txauru bezala. Ambiguardi lehatzitzen eta guk argatu, guk ekarri, eta kofrailak, jarrilak, makinak. Zera, noizen edo puertuan, eta guk edo krakakakakakatxetu da bota. Temeretzen, bere suhazik etzunean, batik, Gaskon irun ez dakit nola zen? Bai, bai. Gaskon, han, rekordoko ondu hartan. Har batin gugila, kamionekin. Bai, Rik Bolivar, horren. Horro egiten zuen askotan jeleginen egoten zen bertan, el hombre de las nieves deitzen zuten, askotan denak abuztien jela bar, jela bar, ez moitzetik zer marren, jela barrota hundien tartian. Barrak ekarri eta nebera zaten zitzen, eta neberatik eta trituraban. Era nebera trituraban la lilo. Pero para mí lo más duro, lo más difícil, lo que más cuesta es la convivencia. Y hasta hoy metro luzeta, dos metros abal, a malaura aún. Eta es tu fábrica, me sale, ni homen a la ni ente y orte y an. La ni con tener, venga, un ara, tener, o sea que, du, lan, bai, bai. Mestre de Mua,
nire ona. Zemaita ona, zemaita txarra. Gezte gauzen eurok ez duela jana honiten, eta ez duela goilik honiten, atetzen, eta dena marmarka, txarra, eta izakua, jo, bibunin igual, loen gabe, eta denak eroileak. Negu ez zera, negu hau da, den zehiduen. Ezke gure generazio izan dugu itzazuan orduena pasaduna, gure ladekuak. Zer gu, zera, gu da braian, antxua zizten zenean, atuna azitzen zenean, antxu laja eta urrengunean atuntera. Eta atuna laja eta urrengunean lehaztera. Ez gaito gen gelditzen, gu orduena pasaduna gure adineguak. Herriko arrantzaliak munduan zehar ibiliak alde batetik eta bestea. Hor ditugu Terranova, Groenlandia, Pasifiko, Afrika aldeko erema hondian eta gure baxu aldeko hainbeste lekutan alden modura arrantzatu nahian. Ondarroian bertan, arrantzaliak, arrantzale inguruko jendia Terranovara gutxi joan duk. Joan den ondarbitarra, beti baserritarra izan dutu garrastadara joan dena. Oita bostin atera eneruan. Oita bostin eneru, bai. Atea mendik eta amaidua juni joan, pasare zartu, idorreku joa be. Berroita mar metro, da bestir igual. Ta, ia, eta txukene guzti beste barkoa, ez da palo muturran. Zerbaito nola behalte izutu hartzuken paretaje gertzen zen kolorikin. Ematen dena jota haidin nuen bardo, lainuak, eh? Han bazien olatuak, mazazpi, mazortzen metrok olatuak, aiziek, izin ikusi, jatak kristalen, etxeto, gainetik, txasua, bai. Oainik askotan ez natu gauaz igual pentsatzen jarri pelikulo idena eta esaten zen, joder, aguantatu imare bina, bueno, hemen geha eta aurre. Ordu radar bat ez atreko, eta askotan zeina, abreatua, lautekiru, oan barriz, oan binaka, tutuke, tara, edu bestia, egun guzina, hola. Noletzen gehiago garbitu jende hor nitzen, hola. Terrenoan zabiltzan patroia gehienak izan duzuen urte batzuk euskaldunak zirela. Galego bat obeste, onenak gehienak euskaldunak. Eta euskaldun horietan gehienak ondarbitarrak. Lanez gain bizitzaz gozatzeko tartia izan behar da. Hor ditugu arrantzalientzat hain ezagun eta mategarriak. Aste santua, San Pedro eguna, Carmengo prozesilua, Santiago, Alardia, Gabonak eta bar. Itzazun hainbeste kirrimal, aio eta goraberak pasa ondoren, hain ondo etortzen diren gure jaiak. Famili eta lagunarekin giro honian pasatu. Aberkin egunean, afaldu, jih, horri kalabeta dantzitzera, izik, izik. No, gomo, zelaztaetan bailin joaten bagen ze, don Pedrok. Zera? Mutilik bailin miltzen mazera ez dizuta soluzioik emago, po senyorik. Zerazte bailin ez dugu. Baina, bailin kasiz bailin. Bailin, bailin kasiz. Ui, koño. Txibutronen, maberkin agustuko unean, barko denek etortzen ziren, izan da, kutxe gurene bai, eta bailia, oain ez da deus ere. Zeren biharrekin. Gude ziatuak. Izan gai etortzeko, bailar fatuko eta gira arrazen berriz ere, arrut itzazoratu, nire gauzti iztuzik emate. Eztu santua, iruteako barrenera. Eztu santuan, inbartzen, autoriadentzat, goizien, amarra itxentzen emasa, amabita, amarra galdian, txokolatia eman bartzen, izetikan egina. Artu otarre bat, bestia, kati, ilua, plat, denatik, den eman bartzen egunen. Ara, bai, bai. Ba, Oztegun santo unir iztu, prozesillo zera jaia gara zuke. Oztegun santo, zen sagratu zen, Oztegun santo. Gero nahi zuen kento, de Sartxe, Josmero, Sartxe, defuntua, ikailure hor duen. Ignacio, hau meketzen mauz loztia santo unir, jintia, zaratuko dut. Aste santuan, zile guzile denek barren jarri ponten duan, gero saldu, berriz ere gero
Bueno, horretzat ditzen zen, lana, gau, asko ginen, lehen guztuko eta denekin arte, positxe ginen, baino. Gu koro joaten ginen, eta apostol erantzalik edo baize da. Prozesiora erantzalik, lehen zirioan ditekin. Ostira, santu nukua. Atak eta josetan izurdia. Ema bautistare, denara jaten. Prozesiote bueltan, prozesiote bueltan denara. Ana zen kuadro jarena, Constantino nola, Leon Indizona ta kuadro, Barto Barri jo ke Poncito ta, ba Poncito ta. Lena jaten ta, zaten zu goierri ta rolgo, grupo ta andre to lugu ta, biatzen zitu to saka saka jaten. Urde lo sabe si tiña, zue lo sabia, ez aldi ze gau. Debe katu la jate aragia, ta gura jo, hau estara aragia, hau dizurdia. Eta, Kristo matxaka jomezetan bueno, dazuko, Kristo neskandalu. Pekatu iten aizte, pekatu, den mutura gorri juina. Lan batia, santuan, izazore izurri izaika. Salida arrazko maite. Eta barkuan, gure zahatu ire, bila gorri zuketa, listo, listo, amartan. Jangoik gero zen zela. Elzet tapakat hartu, jangoik zan iten. Barkuan, raun, raun, atzien da. Atze marru, gortza iten dugu, algo di behudek. Lo ini sih sini, udah rrrr, sih kita tapak kita luri, udah, eh, buat olim sih juga. Karena kamu nih jenis kalian, gastigen ini an, bastante seremonik. Cuma cuma bat, eunda, iruik kilo gatuna. Malotin. Bien año que se hizo, yo sartuzo, José Chula Spitz. Baina sartuzo que, barandilla Spitz, claro, goitre sin chico ni oro. Barandilla Spitz sartu. Joder. Eta orden txuk eta, profesillo bat etzen. Eta, arrima, premara, arrima, eta benta zara nio, gendo, barco txiki joa joge, benta zara jo, bena, mente gaten gaitxea, listo. Joder, guiru lan hon zinatzen. Goitzen, pepitxo niakare tireka, launtzen. Launtzen. Ja, tira, txetxu, tira, txetxu, jode, cruzatu, eta, jode, zer duke? Prozesillo. Prozesillo duke, eta, pikaxari bere, eta, eta, gara, atre zautzen, eta, xabador, haure bai aldegu, haure bai aldegu, hau bai aldegu, zen hau zuitia, jauna, zen hau zuitia, zen zinura, ja. Satu tujuh kobar Kartatzen zok gotorra, kartatzen den bailea. Santiago nian, posibilizia jotzia, no? Santiago zer, zer joa behar du. Arratzi nora, baila bebiskat ero hola jota. Irreko, hola eta hola, asuntua eta, ze. Iba haki nore erora, grupo eta, ze, hori guk ingo dugu. Santiago bat zaldien jo, kutxe egin, eta arratzian, baila bi jotzen hor. Azkero momentzen pizua, emantzen gen, altunak, marikontxe altunak. Ja, liburu eta maten zen egin zuen gendo. Da goizin ematen zetan dira. Liburu eta kaliz ez eto, ja, harin gion maten gen. Akutxa pensaba mazke dios en la cruz. Eta jarri buruan. Hola! Julian ta denak antzuko soldatu denak
Tani auria kantinera, tani ni kantina ke. Ai miño, ni misiko tenen ke jo xulianta bile gartxai. Para pergata omen, masin bat, polaina bat, apergatakin, galtza polaina barrenen, txaleko gorrilla, alkandola zuia txaleko gorrilla, bastoi bat, eta kapelo gorrilla, bastoi bat, makilizkoa, eta hitz nioke kordoda eritxeki jata. Eman txekin zer, pikotxa, pikotxa, pokteta batzun burmizku zer, la, oste, raize pizizu zer, eta masin falta, eta zein dut egurez negunari, Eta bai semana ginen, ni ben zorduan soldado, amolubugin. Txistu bat, tambor bat, Sebastian, kapitan, emireatzi laun. Gero, braulu egin jero faketunak, horri egin. Bai. Dai. Gero, erdio hormanda esarrak. Arantzak etorri ziren, derek zan behar da, obra imertzenian, Elizakoa, borketa hori ezagon, mi por milagro ez ginen behitxu guan, eh? Ja, goita mar, este, arantzale. Gero, baserriko jendire bai, eta denaken arte, pues, zintzuten, pues, Eliza dela arrotu. Duzu maten ez. Juntatzen ginen afaltzen. Afaltzen, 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 Gose txarra, benderak dagoen zirik, esan metzorek, katze, kamion bat patata, jendik mexatu nahi guen. Tarek arzuten, kamion bat patata, lan kuenta iuna. Aziz, miskat, iruazteko barriak eta egizertan. Ez du karkoa, bakalau, miskat, eta olio, miskat, ara zizuen, te txekzen duen derte. Dio jarrizen daia, 5 kilo bakalau, zazpilitu olio. Handik, horrek, segitzen duen. Santelmora, Gabonotan, eurre bila. Eka, bueno, oitura hondi jesukan. Mendira, ni joaten izan eurretara. Mendira, mendira. Zuitxeko. Zuitxeko. Eskuka kututa galtzetak entuta esku. Lepo txikitiki, nionel, kargak ingresu. Eta emili. Txobin huli ezea kantatzen dugun. El día 24 de noche, nabak, gara, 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 Acabada la cena tan excelente, ante el niño bailaron alegremente y salieron Juan con Ramona, Juan con Dominga, hasta no se condena. Ay, Anton, pareces tonto, no bebas tanto, ay, picarillo, con tus calzones rotos he hecho otro traguillo. Hoy cantando yo me de Ramona. Bazen herri untan, aita makutzirik joan zen airetan. Duak ez urelte zen tromba. Ta xelmogor zantzik batia. Baik bromista horretu gen. Biziente igoz. Tromba, zera, gorra pasetu burgo zen. Burgo zen pase bat. Tromba lehertu eta burgo zide dena perloitik egitez beti egitea. Haiek abantian, deni hartu gure 150 zera koreano bilek, eta arrut, pradera, teon, eta, ui, meztu gino lehu, estu gino lehu, eta algo atien, krinkrankra, krinkrankra, burni, txatar, katez, soño lukua krinkrankra, zir, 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 karo, atzeko dien den arroloa zen, eta algo atien, min, pintarajatuk, fletxekin, lantzekin.
Ui, la madre superiora. Ai, jangoiko maitia, guri inuk. Hemen gatiuk. Hemen gatiuk. Agur, amatxo maitia, agur. Semia guande jaioa, bie, ja. Inu guria. Eta gizon batek, bakotxe binara atunero hartuzten, tribu zozo zua, eh? Oden fletxa eta zelantzen gintu zei, pintarajatu denek, eh? Lehera, no, como la mina del rey Salomón. Total, ahiek eman, diru mantxun, guazan botella gauro. Inala bantin, ez, behira atzera, eh? Zuek inala bante, eh? Abantin. No van a cambiar, no vayan a cambiar de padre. Eh? No, conten el cuello. Ferrol di barcora, bose eurien, tate ginen kanpora, baina usun mariatu, eh? Eta guinen eurien, amor bat daun hola, batzu leotarrak. Baina marinero, jo kiro bereor, como este. Nio berro. Hola, jarri gerea. A ver, maizatio. Tu dónde eres? De Fuenterrevilla, pescador. A ver tú, Domenquito Juanito. ¿De dónde eres? Fuenterrevilla, pescador. A ver tú, ¿dónde eres? Fuenterrevilla, pescador. De. A ver tú, ¿dónde eres? De cas... Vaya pandilla de contrabandistas. Maté lo metí por Goye. Oh, sí, sí, pero sí, pero sí, pero tú. Mote, mi saco de jarse que te guato a mí y ni siquiera, y quiero ser a ti mío. Sartzenek tramera bisa borgut lehertzen zen tramien borgut da. Oh, ane fa. Ara lehatu eta tira poliek eta tira eta atunek etortzen ez gotzi. Atunek etortzen ez gotzi eta alako eta zenton joko errampela ari bakik, ez? Errampela hartan mandoba jarrila karro bat egin. Tonarago, alago, eta non batek ezan mentzule herria. Atzien herria, nire mandu butzen zilik. Tan ausilla que me vais a matar el mulo. Y yo como con esto. La afición ni ni chazo cot. Ori chazo gustatzen zigen ere itsasua. Militen ez gaitu gabaraztu, ez gaitu duzei. Ino, berriz ere gaitu genekin, berriz ere gaitu genekin, lehenko martxa bitu. Bizi bere bituko. Gu meritu ez da egizem, nor hartu dugu meritu bine. Gure amak eta, gure handriek eta gute meritu gehiago, guri dena listatu behor, zera. Gure kontu hartzen bine, atzatikan, bai dela hor lan batin beharra. Eta besterik ez, eskerrik askatu muson diundi bat dirak entzat. Eta gora gure ondarbila. Mila esker bideo honetan agertu diren guzti hori. Baita laguntza eman digunari oso onduan eta hain hurbil sentitu ditugulako. Adios izarre derra. Adios izarra, zuzinan aingerua, munduan bakarra. Aingeruekin, aingeruekin, zaitut konparatzen. Zenbat maite zaitudan, etzen unpentsatzen. Adios izarre derra eta kariñua, neure begiletako dirdir arrarua. Bilotzestu ez, gorputzez banua, zenartxo gordezazu nere amorillua. Bilotzestu ez, gorputzez basuaz, baina hemen geratzen da zuganako
amorilua.